Florezko aurreskuaren emankizuna eskainiko dizuegu zuzenean hasi eta buka diogun bezala ETV on plataformaren bidez. Bilbora etorri gara egun seinalatuan, ETV baten ere zuzenean ari gatzaizkizue. Egun seinalatuan ari gara esan dugun bezala, gaur abuztuaren 15, Ama Birjinaren jasokundearen eguna, baina egun berezia izaten da baita ere, Begoña inguru honetan, Begoñako amatxu gurtzera, milaka eta milaka pertsona, herritar, bilbotar, zein bizkaitar etortzen baitira, mezaren irudiak ikusten ditugu, basilika barruko irudiak, mukuru betea eliza, eta esan beharra dago, gaur meza egun osoan zehar dagoela, aukera dagoela mezaz gozatzeko, mezara etortzeko, zergatik, goizeko 4:00 hasi baitira mezak, eta errenkadan kateatuta izango dira, ordubietan geldialditxo bat, eta arratsaldean ere iluntze partean meza gehiago izango dira. Tira, lagun gehiago ere baditugu, hemen basilikaren inguruan, eta horietako bat agurtu behar dugu, gaur bide lagun izango dugulako, Gorka Granado eta kanpoko giro guztian, bertako giro guztia kontatuko digu. Gorka Granado, egunon, aurrera! Eguerdion, Patxi, eta ikusentzule guztioi, esan bezala Bilbora gerturatu gara, gaurkoan, abuztuak 15, Bilbotarrentzako eta Bizkaitarrentzako egun berezia badelako. Begoñako basilikara gerturatu gara, eta hemengo inguruan izango gara eguerdiko ordubiak arte, eta ikuste duzuen bezala, dagoeneko mezara jendea sartzen, ateratzen ari da, egun osoan zehar izango direlako mezak Begoñako basilika honetan, esan bezala gaurkoan Bizkaitarrentzako, Bilbotarrentzako egun berezia, eta gu hemen izango gara, hemengo azoka eta hemengo kontu guzti hauek zuekin konpartitzeko eta zuekin partekatzeko intentzioarekin. Hemendik ere zorionak Begoña zareten guztioi, gurean etxean ere amama Begoña da, beraz amamari ere zorionak, eta esan bezala, barkatu, hementxe izango gara, eguerdik ordubiak arte zuei zuzenean gaurko kontakizunaren berri emateko. Zorionak Gorka Granadoren amamari, baina baita ere munduko Begoña guztiei. Gaur egun berezi dute Begoñako amatxu bera gurtzera milaka eta milaka herritar etorri dira, eta ikusi dituzue, iruditan, jendea etorri eta etorri, joan etorrian, mukuru betea postuak ere ikusten ditugu, ohikoa da gaurko egunean, erroskilak, euskal pastelak eta bestelakoak dastatzea ere, eta horrari dira, salmentan, errosarioak eta kandelak, gozoak, denak saltzen dira, azoka tradizionala izaten da, hemen basilikaren inguruan. Gorka Granado izango da gure ahotsa eta gure begiak izango da basilika inguruan, baina hemen ondoan, Euskal Telebistako setean ere, lagun gehiago ditugulako. Jose Andres Etxeberria gaur bide lagun izango gaituzu. Egunon, zer moduz? Egunon, oso ondo, gaur jaia handia benetan, hemen, Begoñan, urtero modura. Tira, Jose Andres Etxeberria daukagu Begoñako anaidiako kidea, 2014 urteaz geroztik. Zer moduz, egun berezia izango da zuentzat ere, ezta? Gaurkoa. Jose Andres, zuentzat egun berezia izango da. Bai, oso berezia. Guretzat, Begoñako amaraganako debozioa da gure anaidiko helburuetako bat. Gure anaidiaren helburuak nagusiki bi dira. Bata penitentziala, hau da, Aste Santuko prozesioetan parte hartzea, Jesusen ekaldian eta eriotzean horretaz gogoetak egitea eta etoitz egitea eta bar, eta gero beste alde batik, aintzasko alderdia. Eta aintzasko alderdi honetan, gure egitekoa da, Begoñako amaganako debozioa indartu egin dezaketen ekintza guztiak, laguntzea, parte hartzea, horrez egaitik zuzen ere, egin genuen atzo, prozesion nautika deritzon 6. ekitaldia ere, Santurtzetik Bilboraino eraman genuen Begoñako amaren irudi ibiltaria, erreplika bat, berdina dena, eta horren bidez lortu genuen bere presentzia nabaritzea itsasadarreko alderdi bietan eta baita Santurtzin bertan ere prozesioa eginez itsasadarreko alderdi bietan eta gero baita Bilbon ere egin genuen prozesioaren bidez. Gaur da jasokundearen jai nagusia, lehen hemen komentatzen egon gara modura, gaurko jaia mundu osoan ospatzen da.
eta Ama Virgina gorputzez eta arimaz zerura jasotzea, hori sinistu beharreko dogma bada, Aita Santuak orain 150 bat urte aldarrikatua, eta dinodanez, hau mundu osoan zehar ospatzen da. Zer gertatzen da Bilbon? Jenteak, bilbotarrak eta ez bilbotarrak eta bizkaitar guztiak eta baita inguruko herrialdetako batzuk ere, bat egiten dutela Jasokondearen jai hau Begoñako Amaren jaiarekin. Bidenabar, argitu beharrean dago, beste askotan egin dudan modura, Begoñako jai liturgikoa, Begoñako Amaren jai liturgikoa urriaren 11an dela. Urriaren 11an izaten da, Begoñako Amatxuren jai liturgikoa, egun liturgikoa. Gaur 15 mundu osoan, esan duzun bezala, Jasokundearen izango da. Sakonduko dugu gehiago hortan, Jose Andres, baina lehenik merkataritza aholku batzuk entzuko ditugu, iragarkietara joko dugu, eta segidan bueltan gara zurekin, hemengo giro guztia kontatzeko. Oso ondo. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de la Iglesia, extendida por toda la tierra y presente aquí en nuestra comunidad. Y haz que con el Papa León, con nuestro obispo Joseba, que preside esta Eucaristía, con todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia y cuya fe solo tú conociste. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros y así con María, la Virgen Madre de Dios, bajo la vocación de Begoña, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri haita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak egindu eta irakatziari jarraituz, bildur barik kanta dagigu. Hemen gara bueltan Euskal Telebistako ikusentzuleok, ETV baten, ETV bat honen, ETV hon eta YouTubeko kanalean, zuzenean ari gatzaizkizue, gaur Begoñako Amatxu gurtzeko eguna, gaur abuztuaren 15 eta Bilboko ohorezko aurreskua ere zuzenean eskainiko dizuegu, hemen txori begeiz ikusten ari gara irudietan Begoñako Basilika, Bilboko irudi ederrak ere bai, eta atzeko plaza horretan egingo da gaurko ohorezko aurreskua. Eta aurresko horren inguruan asko dakiena, gure urrengo gonbidatua da, Ana Pertika, egunon, zer moduz? Egunon, edo ja eguerdion oso ondo nago gu eta nire taldeko guztiak. Pozik ikusten zaitzu, gaur egun berezia izango da. Taldea aipatu duzu, beti jaialai dantza taldeko kidea zara?
Hori da, beti jaialai da taldea, eta bai, talde kide guztia posi gaude, eta hau gau, esan dezakegu gaur gure eguna, taldeko eguna dela, segun normalean beste Euskal Herriko dantzak egiten ditugu, baina kasu honetan gure dantza, Bilboko dantza da, eta sentitzen dugu pizka bat autoktonoa garela, eta guretzat gure dantza eta gure herria dalako. Hau da zuena propioa eta gaur egun berezia horretarako. Bueno, gu ez, bilbotar guztien dantza. Bilbotar guztien zat, oso ondo. Hori, zuzenketak ere egin behar dira, gaizki esandakoak zuzendu ere egin behar dira. Beti jaialai dantza taldea, 1978an esan didate, txibatu didate, non sortu zineten? Sortu zen, Basurtun Bilboko auzo batean, eta sasoi hartan jendea lanera etorten zen Bilbora, eta, nire familia Gernika zen, baina Basurtura joan zen bizitzen, eta nire aititeia talde bat, batzu sortu zituen, Dindirri, Elai, eta gero ja nire, aita ja, estizino bat egon zen, eta beti jaialai taldea sortu zuen ja Basurtu auzoan. Beti jaialai taldea sortu zuena, Jon Pertika, zure aita izan zen, eta hor iruditan ikusten ditugunak zuen dantza taldeko kidea dira, ezta? Bai. Hau izango dira dantza taldeko gaztetxoenak, esango dugu. Edo zea dintartetan dantzariak hasten dira 6 urtekin, eta gero taldean daude, ez dakit, gazu honetan, gaur 40 urteko pertsona 2 egongo dira, así que edade guztietako jendea dago. Hombre, normalena da jende gaztea 16-25 urten artean egotea, baina denetariko dago. Gaur gazteenak 16 urte, eta 43 zaharrenak. Tira gazteenetan zaharrena izango da 43 urteko gana. Hori da. Jarraituko dugu dantzaren inguruan solasean, Jose Andres ere hemen dugu, Jose Andres berriro ere agurtzen zaitugu, eskerrik asko hemen izateagatik. Eta Gorka Granadoren gana joan behar dugu izan ere, badu norbait alboan edo zerbait kontatzeko behintzat bai, ez da Gorka? Aurrera! Hala da, Patxi, gure gaurko misioa izango da begoña bat aurkitzea. Seguro gaurko egunean begoña bat baino gehiago etorriko zela gaurko mesaz gozatzera eta gaurko egun handiaz gozatzera, eta horren bila jarraituko dugu ere, bitartean topo egin dugu hemen ere urtero etortzen den emakume batekin, arratsalde, eguerdion, Txaro. Eguerdion. Zer mauz, kontatu diazu, urtero etortzen zaila gaurko egunean, zein izaten da ohitura? Oinez etortzen zaite, nondi zatozte zuek? Geur deustuti, bai, inoz etorrinaz Zamudiotik, oinez, lehengo mesara. Aizu, Zamudiotik badago tirada bat, ez dakitzen bat arratzen zuet, ez Zamudiotik nahi biltzen? Bai, orduen gazte zintzen. Gazte garaitan beste kontu batzuk izango ziren. Bai, oixe. Gaztetan alda, aputxu begiatxo, bidiak. Orain, Deustotik zatozte gaurko egunean urtero, Deustotik behintzat, bidea laburrago izango da. Bai, askoz berlagurrao. Eta gaurko egunean zein izaten da zuen ohitura? Zer egiten zuen gaurko abuztuak 15 egun honetan? Ba, gina, etorri eta mesare joaten gara, ni mesare joaten, az beti. Gero urtekeran, txoixo eta tarloa. Eta gero, alde zarrera bajatu. Zen bidia, plan ederra orduan, Txaro. Bai, oixe, alabiagaz eta lagunekaz. Gero ere kontatu didazu, hemen badago bitxikeria bat, urtero loteria erosteko ohitura dagoela gaurko egunean, Begoñako Basilika inguru honetan, zuk ere ohitura hori badaukazu edo? Bai, badekot, hartuten dut urtero. Hartu da, noizbait tokatu izan da zerbait edo? Inoz ez toz hartu, bai da espadan. Tokatzen bada ere, espada horrukitzeko. Bai, orduan jantzan ingo. Kia. Oso ondo, beraz orain plana zein da, mesa bukatu? Berantza astirozio, oinez. Oso ondo, Txaro, mila esker, oso ondo bukatu eguna, eta eskerrik asko. Guk hemen jarraituko dugu, ea Begoñaren bat, seguro Begoñaren bat topatze dugula, eta topatze dugunean, zuei kontatuko dizu egun, orekin gauden, eta ze gertatzen den gaurko egun handi honetan. Segi Gorka, Begoña horien bila, gaurkoak zoriondu behar baiti ditugu eta bestela, hemendik, Euskal Telebistako seinaletik, zorionak berriz ere, Begoña guztiei. Dantzaz ari ginen, ohorezko aurreskua egingo delako, Basilikatzean dagoen plaza horretan, Juan Mari Aburto alkateak dantzatuko du herritarrei eskainiko die dantza hori,
eta esan beharra dago, aurten azkenengoa izango duela Juan Mari Aburtok, hurrengo urtean ez baitu bere burua aurkeztuko hauteskundetara, beraz Bilboko alkate gisa azkena izango du, beraz egun berezia ere izango da gaurkoan, ziurrenik bai Aburto alkatearentzat eta bai inguruan ikusle izango dituen guztientzat. Ana Pertika hizketan ari ginen, beti Jai Alai dantza taldeaz, eta 19. mendean baldin badago tradizio honen idatziak eta bintzat informazioa badago, baina etenak izan ditu historian zehar. Noiztik da berriro ere tradizioa? Bueno, a ber, soka dantza edo aurrezkoa segurazki Euskal Herriko dantzarik ezarrena da. Eta ikerketa, ikusi agertu da, Bilbon, ikerketa batzuk esaten dute 17. Mendetik, baina 19. Mendean dokumentazio asko dago, Fray Gerundiok idatzi zuen aurrezko buruz, Humboldt idatzi zuen Bilboko aurrezkoei buruz, eta, alde horretatik informazio asko dago, eta gero, ikusi ahal izateko badago grabau bat Genaro Pérez de Villamil, eta hor 1852 urtean hor ikusten da erromeria bat Begoñan, eta oso argi eta oso ondo ikusten dira jende motak, agintariak, txosnak, eta ikusten da aurrezkoaren azken zatia, biribilketa bat, eta hor oso ondo ikusten dira bajantziak eta gauza pilo ikusten dira, eta guk hortik hartu digu informazio handiena, baina asko informazio asko dago, eta oso 17. Mendean badago informazioa, baina lehenago, eta Bilbon eta Euskal Herriko leku askotan. 1985 berreskuratu zen, ekitaldi hori, dantza hori. Hori da. Geroztik Bilboko alkateak dantzatu du urtero. Bai. Eta lan horretan, zuraitak, bai, paper garrantzitsua izan zuen. Oso garrantzi, oso papel garrantzia. Aitak nahi zuen aurrezkoari, ez dakit, dignitatea emotia, ze aurrezku, sokadantza dantza sozial bat da, eta normalean agintariek, edo eleizakoek, edo agintari politikoek, edo jente importanteak egiten du, eta herriarentzat dantzatzen du. Herriak ere dantzatzen ditu aurrezkoak, baina, jende importante orduan, urte horretar arte, dantzatzen zen aurrezkoa gaur ezagutzen dugu moduan, aurrezkulariak, edo bikote batek dantzatzen du, datzen dituzte zati batzuk, baina, pertsona bat edo bi. Eta nire aitak, Jon Pertikak eta bere lagun mina Iñaki Irigoienek ikerlariak dokumentazio asko zeukaten, eta esan zuten, eta zergatik ez ematen diogu Bilbori aurrezku digno, ez dakit, digno edo duina edo, bai, hori da, eta zeuskaten informazioarekin eta ikerketekin, eta montatu zuen aurrezkoa, gaur ezagutzen dugun aurrezkoa, sokadantza edo aurrezkoa, aurrezkoa da eskuak eramaten duna aurrezkularia dalako, eta hortik etorten da izena, aurrezkoa. Iruditan ikusi berri dugu Juan Mari Aburto alkatea, eta gaurko meza bukatu ondoren, orain bertan ematen ari den meza bukatu ondoren. Orain ezpata dantza. Ezpata dantza? Orain hasiko da, bai. Iruditzen mazaitu, zertxo baita entzungo dugu. Bai.
Ba hortxe, beti jaialai dantza taldeko kideen ezpata dantza, Begoñako amatxuri eskainia eta hortxe ikusi ditugu, agintariak eta Joan Maria Aburto bera. Zirudiena, zertxo bait emozionatuta ere bai, ziurrenik, egun berezia izaten baita gaurkoa. Dantza zaritu gara eta gero ere protagonista izango du Joan Maria Aburto bera, baina festa honen ernamuina, Eliza Katolikoan dago, eta noski, gaur Jose Andres Etxeberria dugu, aipatu dizuegu, Begoñako anaidiako kidea dela. Zergatik etortzen da inbeste jende ona, Begoñako amatxuren gana? Zeruko ama dalako, ezta? Denok izan dugu lurreko ama bat, bizitzara ekarri gaituena, ezta? Eta ama esaten dugunean, lurreko ama, zer daukago burua? Estitasuna, laguntasuna, ematea, eseren truke dena eskaintzea, beti iritziona, hori da lurreko ama. Zer izango da, sinizimena izan ez gero, zeruko ama. Zeruko ama, eskatzen duen guztia, bere semeak, Jesukristok eman egiten dio. Ordan guk, beragana zuzendu egiten bagara, konfiantza osoz, berarekin hitz egiten badugu, arizkide batekin egiten den modura, konfiantza osoz, eskerrak ematen badizkiogu. Eskatzen, eskerrak eman batetik. Gauzak eskatu, bestetik. Gero, gure adostasuna, naiz eta gauzak ondo ulertu ez, gure adostasuna, adierazten dugunean, beragandik lagunduak sentitzen garenean. Imaginatu lurreko amaren, gaitasuna, biderkatuta baina infinituraino, zeruko amak gureganako duen maitasuna neurtezina da. Eta maitasuna neurtezina denean, edo zer gauza lortu daiteke maitasun horren bidez. Dena da, sinestea, konfiantza izatea, eta beragan uste izatea. Hemen, milaka lagun dator, denetariko, batzuk etorreko dira ohitura hutsagatik, beste batzuk etorreko dira errostila on batzuk hartzeko, beste batzuk etorreko dira izan ere, esan dugulako, Jose Andres, ezagunak ikusteko, nolabait ere, ernamuina hor duela, baina nolabait ere festa herrikoia ere bihurtu dela. Agian erromes asko ez dira Eliza ere sartuko, baina egia da nolabait ere tradizioa eta herrikoia bihurtu dela, eta hori uztargarria iruditzen altzaitu. Uztargarria bihurtu da. Eta nik beti komentatzen dudana, ez da, mailak posible bada hitza berabiltzea arlo, sinismen arloan, hau ezin da neurtu kiloka, ez tonaka, ez ezertara, hau beste zerbait da, ez da, sinismena, sentimendua, maitasuna, baina naiz eta erabatera edo bestera, edo arrazoi bategatik edo bestegaitik etorri ona, beti dago Virginia presente, eta nik hori nabaritu izan dut, ni ona etortzen nabil azken 26 urtetan, 2000 urtetik hasita, anaikide egin nintzenetik aurrera, eta beti dago lotura bat Virginiarekin, erabatikoa edo bestekoa. Eta zer da horren frogabidea? Hemen urtero ikusten duguna. Naiz eta pentsamolde ezberdinak izan politikoan, arlo politikoan, arlo sozialean, hemen denok konpontzen gara ondo. Eta ez dago inoiz, inolako arazorik jentearen artean, zergatik, giroaren berme emalea Virginia delako, eta berme emaile hobea horik ez dago. Eta jentean artean ere, inoiz ikusten baduzu hemen pertsona bat, zeinarekin horren besteko dimen edo elkarrizketa edo harreman bide oso egokia ez duzuna, tarteko jarriz Virginiaren presentzia nik hori nabaritu dut sarri askotan. Naiz eta, ez dut esango areribak izan edo, baina, bateno ditugu edo mundu guztia ditu, honekin bestarekin ez horren besteko giro honik edo harreman bide aizain egokirik, baina Virginiaten aldatzen du. Orduan, zergatik jenteak eta esaten du, zergatik mantentzen dago, nola da posible hainbeste urtetan, hainbeste belaunaldi transmititzen delako. Nire gurasoak, naiz eta amengoak izan ez hemen, Begoñan eskondu ziren. Nire guraso zirenak, ez da? Argi zeukatelako, Bizkaiko patroia dela, Begoñako ama, eta Bizkai osoko patroia da. Nik lehen pentsatzen nuen hau gehiago zela,
Bilboko gauza bat, baina ez, Bizkaikoa ere bada. Bilbain dituen, bai, gainera gu Moribietan, gure herrian, eta ohituta geunden ardiak eta kaleskale ibiltzea, eta apur bate basatzen. Beste sofistikazio bat zegoela Bilbo. Eta Bilbora joateko horraztu behar zinen, kolonia bota, doktore jantzi, Bilbora jaisteko, eta Moribiete Bilbora jaitzi egiten da. Eta gaur egun oraindik ere jendea prestatuta etorri horretarako, eta esan duzu, prestatu eta lurruna bota, eta lurrun hori usaintzera baizu zein joan zaigun? Gorka Garnado, berarekin joko dugu. Ea zer lurrun, ze giro somatzen duen kalean. Gorka, aurrera! Bai, oso ondo. Azoka betean gaude orain, eta talo usaia dago hemen, festa giroaren seinale hori ere. Eta guk, badakizu, erronka berezi badokagula gaurkoan, begoinaren bat topatzea, oraindik ez dugu bat ere topatu, eta hemen daukagu kuadrilla bat lehen fitxatu dut, ez dakit, haupa kuadrilla. Kaixo. Zuetako bat ematez da begoina izango, ezta? Jo, justo ez, ni Naroa naz. Naroa. Bai. Bueno, Naroa, zurekin egot orduan, galdetuko dizut. Urtero etortzen zaite gaurko egunean, Begoñako basilika honetara abuztuak 15ean? Bueno, ni etorri naiz askotan txikitatik, baina orain egon naiz 14 urte bizitzen Alemanian, eta itzuli naiz orain dela 2 urte, osea, 2 urte hauetan naiz egon, baina justo gaur gogoan neukan etortzeko denbora asko delako ez naizela etorri. 14 urte Alemanian nolatan, ba? Bueno, ni opera abeslaria naiz, eta han egin dut lan antzoki baten, eta egon naiz 14 urte hor bizitzen, eta, baina Euskadi faltan botatzen nuen, eta etorri behar. Zerbait kantatzeko eskatzen badizut? Bueno, beste egun ematen, etorri zaitezte antzokira, eta entzungo nauzue. Oso ondo, hortxe mezua ere antzokietara gerturatzeko. Hori da, kultura oso garrantzitsua da, hau ere kultura da, eta, kultura etorri egin behar da, entzuteko, ikasteko, eta bere horizonteak zabaltzeko. Berezi izango da zuretzako gainera ere, beste urte kanpoan izan da, aurten hemen izateak gaurko egun berezi honetan Bizkaitarrentzat eta Bilbotarrentzako zer esanik ez. Noski, Bilbotarrentzat gure amatxu da. Osea, etorri egin behar da, bizitatxo bat egin, pizkatxo bat mezan egon, eskatu, familiantzako, lagunentzako, eta dastatu hemen dagoena eta disfrutatu pizkatxo bet. Zerbait jateko aukera izan duzu dagoeneko? Oraindik ez goiz da, baina gozea pizkatxo bat badago. Gu ere berdin gaude, ez pentsa, lanean zaudete eta, igual lanan ostean jango duzete zerbait, ezta? Hori da, seguro baiet. Orain, aurreskua ikusteko aukera daukagu, ez dakit horretara joateko aukera, intentzia daukazuen, edo? Bai, noski baiet. Orain joko dute baita ere bandak, Bilboko bandak, eta aurresku egiten da, eta alkatea egongo da, pertsonaiak eta hori dana, eta hori, oso polita da ere bai ikusteko, ezta? Beraz, gaurko plana zuentzako zein da? Bueno, momentu honetaz gozatzea, Virginiarekin egotea, eta, egun polit bat pasatzea, ambiente polit baten, ezta? Oso ondo, mila esker. Bai, zeuri. Oso ondo pasata, ja hemendik ikusiko gara gehiago Alemanetik baino. Noski. Etorri zaitezte antzokietara, Arriaga antzokira, Euskaldunara, Bosera, Euskadik orkestara, kultura oso garrantzitsua delako. Hortxe mezua ezinbestekoa, mila esker. Zeuri. Eta ondo pasaguna. Berdin. Bai, agur. Oso ondo, hortxe mezu horrekin antzokitara gerturatzeko, kulturaz gozatzeko, gaurko ere kultura ere badelako. Eta oraintxe gozatuko dugu Bilboko orezko aurreskuaz, beraz gu arantzagoa segituan. Hortxe entzun dugu, Naroa gure opera kantaria, eta esan dugu kultura herrikoia, Eliza eta aldarrikapena ere bai, aldarrikapena ere bai, denak uztargarriak gaurko egunean, eta denak ere gure kulturaren parte. Jose Andres, esan dugu, jendetza ibiltzen dela, mundu osoan zehar ere badagoela. Bai. Begoñako amatxurekiko erreferentzia hori. Bai, Begoñako amaren Elizak, Espainiatik atera gabe, bata dago Almazigan, Tenerifeko iparraldean, ni sortea izan nuen bertan egotea, inauguratu egin zenean, Eliza bedeinkatu zenean, bide nabar esaten dut, Eliza baten bedeinkapena, Eliza baten sorrera, zoragarria dela zelako solemnitatea, zelako kanona, zelako erritoak betetzen diren, hau bedeinkatu, beste bedeinkatu. Bertan egon zen Don Joseba, orduan laguntzailea zen garaian, eta Don Bernardo, bertako gotzaina. Eta baita egon zen bertako inguruko Santa Cruz de Tenerifeko
alkatearen ordea, eta bueno, izugarrizko, zoragarri izan zen, Almaziga. Gero, Sagunton, badago beste eliza bat, Begoñako Amaren, Valentzian, Zaragozan, Gijoneko patroia da, Begoñako Ama, Gijoneko patroia da. Madrilen badago auzo bat, Barrio de Nuestra Señora de Begoña, ditzen dena. Ara joan ginen kofradiako lagunok orain urteak, eta, bueno, estandarte eta guzti, eta dana, herri kirolak, eta dantza, euskal dantzak, nun eta Madrilen, zelako devozioa Madrileko barrio, alan ditzen da, de Nuestra Señora de Begoña, Madrilen. Portugalen ere badago, Argentinan ere badago, bai, elizak, zoragarri Begoñako bere elizak. Eta gero bide Navarra aipatu behar da, lehen komentatu dugun modura, gaurko jaia, jasokundaren jaia, mundu osoan ospatzen dela, ezta? Eta orduan, kristauok sinistu egiten dugun dogma bat da, Ama Birjinaren zeruratzea, gorputzez eta harima zerura, baina lehendik ere, aitorpen ofizialik edo izan aurretik, herriak, herri xeak, herri idazten eta irakurten ezekienak, argi zeukan Ama Birjina ezin zala lurperatu egin eta ezin zala bere gorpua usteldu beste edozein pertsona baten modura. Claro, Ama Birjina sortzez garbia da, ez da, aparta da, Ama Birjinaren kasua oso da berezia. Orduan, denek ziur zeukaten, hauze, jasokundeko jai hau, gerora begira, mendeak ikusita, edo pasauta, aitortu egin dena, egisantua zela. Eta horti dator tradizioa, gaurko jai honetan, ona etortzekoa, ere? Hau da, Begoñako Ama, Birjina lez, abokazio horretan, zerura, jaso izan dela gorputzez eta harimaz. Eta hori da jai, mundu osoan ospatzen. Begoñako Ama, Bilbotik mundura, eta gaurkoan, mundutik Bilbora hemen Euskal Telebista, ETV baten zuzenean ari gara, baina ETV honen eta YouTubeko kanalean ere ari gatzaizkizue, beraz, emakizun honek ere, balio beza, mundu amarrena dauden, Begoñako Amaren deboto horientzat, eta sinistun horientzat. Ana, aipatu dugu, edo aipatu baino hobeto esan da, ikusi ditugu, zure dantza taldeko, beti jaialai dantza taldeko kideak, hor, prestatzen hasia direla, eta tira, kilimak sentituko dituzten nunbait hor, seguraski ere urduritzen hasiak dira, laster dantza egingo dutelako, baimena eskatuko dirako. Hori da, alkateari baimena eskatu behar diote, plaza erabiltzeko. Nagusia da alkatea, eta berak egiten du lehenengo buelta, baina gero dantzariek dantzatzeko baimen eskatu behar diote, eta baietz esaten badu, eta nik suposatzen du baietz esango dietela, eta orduan haiek hartuko dute plaza eta dantzatuko dute. Noizbait gertatu da ezezkoa? Ez. Protokoloa... Baina, badazpada eskatu behar da. Tira, hor ikusi dugu, ezpata dantza egin diotela Begoñako Amatxuri, Basilikaren barruan, hori ere berezia izan da, Bai, hori da, ezpata dantza eta dantza itzi bat da, hori da, bueno, gero aurrezkoa dantza sozial bat eta jende asko dantzatu da, baina ezpata dantza batean pertsona zenbatuta daude, kapitana dago, eta hori dantza hori Ama Birjinari eskatzen zaio. Gero, kanpoan egiten duena, soka dantza hori, dantza zabala da, dantza sozial. Eta horregatik daude agintaria, gero dantzariak, eta edozeinek hartzen du partea. Plazako irudiak ikusten ari gara, gure dronearekin, aireko irudiak, txori begiz ikusiak, plaza biribil horretan. Izango da dantza, baita ere Gernikako arbola, entzungo dugu, plaza ondoan eskuinaldean ikusten dugun zuhaitz horren azpian ere abestuko baitute, eta hor ikusten dugu, eskaileretan, alde batean nolabaiteko hilara egiten ari direla, bertatik igarotzeko, eta hor ikusten dugu, zirrikitu bat ireki dutela dagoeneko plazara sartzeko. Esan dugu, Jose Andres, zu 2014tik Begoñako Anaidiako kidea zarela, imaginatzen dut geroztik urtero hemen izango zinela. Bai, hemen egoten gara, Anaidiok, gainera gure zereginak ditugu hemen, bataz beste, azken urteetan, eta orduan bertako erretore esan, lagun izan dako Don Jesus, Garriton Aindiari, esan genion modura, arduratu izan gara azken urteetan Basilika gau osoan zehar irekita mantentzeko.
Lehen gertatzen zen, azkeneko mesa izan ez gero eta urrengo eguneko, hau da, eguzten 15-eko, goizaldeko 3:30 arterainoko tarte luze horretan, basilika itxita egoten zela. Eta gogoratzen naiz egun batean, urte batean, hobeto esan da, zaparra deitzela jauzi zela, eta jentean denok inun estaltzerik modurik ez, eta guratu zitzaigun, eta errotore orduan zenari eskatu genion, esan genion, ondo iruditzen bazitzaion, gu arduratuko ginela anaikideok, basilika gaua osoan zehar mantentzeko irekita, ez da? Eta ordutik aurrera, irekita egoten da. Gero, 9 urrena otoiztu egiten da goizeko 1:00 bitartean. Nik otoiztu nuen honetan euskaraz eta Beatriz Marcos bilbotar oso ezagunak egin zuen gaztelaniaz. Eta gure zereginak dira, gero, gure estanak, gure kasetak antenditzea, pues un año especial, Día de la Machu. Celebramos en Bilbao y en Vizcaya la tradición de la Virgen, del Día de la Virgen, y lo hacemos aquí en Begoña, donde nuestra Machu, y para mí, como decía, pues es un momento especial porque es mi último día de la Machu como alcalde de Bilbao, y por eso hoy volveré además a bailar, a intentar bailar el aurresku, y lo quiero hacer como agradecimiento al pueblo de Bilbao, a la gente de Bilbao, a bilbaínos y bilbaínas, por el cariño, por la ayuda que me han mostrado y por la cercanía que me han mostrado a lo largo de estos 12 años. Esa sería mi primera reflexión. Una segunda reflexión sería que es más necesario que nunca recuperar la política como lugar de encuentro, desde la posición de cada uno, desde la forma de pensar de cada uno. Política de encuentro basada en el respeto y la convivencia. Y tenemos, yo diría que la obligación urgente de recuperar ese espacio. Y finalmente un recuerdo por las personas que lo estén pasando mal, por bilbaínos y bilbaínas en situaciones de enfermedad o de cercanía a la exclusión social, en circunstancias en definitiva de sufrimiento. Trasladarles que, desde el Ayuntamiento de Bilbao, en la medida en que podamos, queremos ser ese apoyo que muchas veces necesitan. Y finalmente, desear que Bilbao siga siendo una ciudad que evoluciona, una ciudad que tiene presente, una ciudad que hautagai gisa Bilboko alkate izateko, eta beraz esan du berezia izango dela, eta eskerrak eman nahi dituela Bilboko herritar guztiei 12 urte guzti hauengatik. Euskaraz, Amatxuren egun honetan, netzako neure alkate moduan, neure azken amatxuren eguna, eta horrexegatik gaur berriro saiatuko naz aurreskua dantzatzen, eta dantza horregaz adierazi nahi dut eskerrak. Esker beroenak neure hiriari, esker beroenak bilbotarroi, beraien maitasuna, laguntza eta hurbiltasuna gatik 12 urte hauetan. Bigarren hausnarketa izan behar da, denon artean lortu behar dugu berriro politika topagunea izatea. Topagunea guztiontzako, bakoitza beraren pentsamendutik, bakoitza beraren jarreraitzik, baina danok pentsatzen beharrezkoa da elkarlana. Herri honetan badakigu zer dan elkarlana, zer dan auzolana, eta danon lana behar dugu esparru hori, politikaren esparru eremu hori berreskuratzeko topagun bezala. Eta amaitzeko gogoratu bilbotar guztiek batez ere egoera txarrean dausenak, bai sufritzen dausenak, bai gaixorik dauselako edo sufritzen daudelako. Eta beraiei esan hemen dagoela Bilboko udala alde neurrian laguntza emateko. Eta azkena Bilbo, neure hiria, jarrai dezan hiri aurreratua izanez, jarrai dezan jarrai dadin evoluzionatzen eta pentsatzen Bilbok daukala etorkizun izugarria, eta etorkizun hori guztion artean eraiki behar dugula. Eskerrik asko.
alcalde, estamos a las puertas del aste nagusia. ¿Qué llamamiento hace en su última Hortxe Juan Mari Aburto, Bilboko Bueno, pues el llamamiento tendría alkatearen que ser hitzak el entzun ditugu, esan dugun bezala, eskerrak eman la ditu gente está Bilboko herriari, deseando baina baita ere disfrutar aldarrikapen y politikoa que lo que egin reine du, sea la alegría, orotariko lo que reine sea pentsaerak denak bat egin dezaten, errespetuan oinarrituta, eta gaurko eguna ere baliatu nahi du, hemen inguruan dauden orotariko ideia horiek guztiak, elkar topa daitezen eta elkar errespetatu dezaten. Juan Mari Aburto, Bilboko alkatea, komunikabideekin hizketan eta laster bertako eskailerak igor, eskaileretan dago, Basilikaren atzealdean eta plazara igarotzeko pasabide horretan dago, laster egingo du plaza aldera, beti jai alai dantza taldeko kideekin, esan dugu, Ana Pertika ere hemen dugu, dantza talde horretako kidea da, bere aitak Jon Pertikak hasi zuen dantza talde hori Basurtun eta egun merezia kontatzen ari garen bezala. Jantzkerak ere eleganteak, gaurko egunaren kari, Oso eleganteak. Lehen komentatu dudan grabadetatik ateratu daude, eta oso fideltasunaz egin ditugu, horretako nire amak egon zen Orlandalan. Zure amak egin ditu, zure amaren izena. Bueno, eginez, Ana Santa Coloma, Ana Maria Santa Coloma. Eta... Zorionak, Ana Maria. Bueno, hil zen, hilda dago ja. Baina... Nunbaitetik begira hariko da, kaso? Hori segur, hori gaizki dago, hori josi behar da, hori ez dago ondo lizatuta, eta bueno, laguntza handiak ikizituen, alde batetik Karmele Goñi, Euskal Museoren momentu hartan, Euskal Museoren zuzendaria, gero Gipuzkoako Mikel Izarza, oso aditua gai hauetan, eta bueno, telak erosteko, eta bueno, oso lan izugarria egin zuten. Txistulariak entzuten ari gara, Ana Maria Santa Coloma, Ana Pertikaren amak egindako jantziak aipatu ditugu eta ikusi ditugu. Txistulariak, Juan Mari Aburto, Bilbotarrak agurtzen, Bizkaitik etorritako jende agurtzen, Joseba Segura, Bilboko gotzaina ere berarekin du, eta jende agurtzen, esan dugu azkena izango duela, berezia izango da, eta esan du eskerrak ere eman nahi dituela Bilboko herritarrei, eta hortxe, eskua luzatuz ari da Aburto alkatea. Txistulariak entzuten ditugu. Zuke, Jose Andres, dantza aurrezko hau ikasteko aukerarik izan duzu noizbait? Betarik izan duzu? Ez, nik ez dantzan. Ez zara dantzari pina? Ez dantzari pina. Bi anaia ditut eta bai horiek egon ziren gazteagotan dantzatzen, Udabarri dantza taldean, Amorebietan, Ilerrian. Txistulariak dira, anaiak, eta, bueno, urte askotako, herriko jai auzo denetan, jotzen dute, txistuarekin, eta ezagutu zuten, Ana Pertikaren aita ere, eta, bueno, azken baten txistua, gure euskal musika, gure kultura, Naroa izeneko opera abeslari bikain horrek esan duen modura, kultura arlo guztietakoa zabaldu behar dugu, oinarritu behar dugu. Gernikako arbola entzun behar dugu. Bai.
gabe. Zoragarria, txistuarekin, ikusi dugu Elisabete Etxanobe eta alkate jauna ere abesten, abesti ezagun hau eta herriko hau, maitatua dena. Txistuaren doinu ederrez, gainera entzun dugu, eta laster plazara joko dute hortxe iruditan, Juan Maria Aburto alkatea, dantzan hasi aurretik. Ana, ze aholku emango zenioke alkateari hasi aurretik, zai beroketarik edo egin behar den berezirik edo hotzean hasiko den? Bueno, a ber, oso merito handia dauka, dantzaria ez izanez, hor jartzea, ensaiatzea, eta gainera osasunez ez dago oso ondo, eta guk eskertzen diogu asko, ze merito handia dauka. Eta, bueno, konsejoa, tranquil egotea, eta disfrutatzea, ze azken aurrezko izango da lagen. Zuk pausoak eta denak buruz jakingo dituzu, eta begira ari zarenean eta zer sentitzen duzu? Pauso hori ez du oso ongi egin bestea, faltak ateratzen ibiltzen zara edo... Alkateari? Bai, ez alkateari ez bestela, Ez, bai, guk nik ezagutzen ditut eta nik konturatu naiz konfunditzen direnean, baina jendea normalean ez ateratzen, eta, bueno, importantena ez nabaritzea. Konfunditzen badira, normala da, bueno, aurrera jarrotzea, ez gelditzea eta tranquil egotea. Baina esan duzu bezala meritu galanta, Bai, alkatearena oso meritu handia. Dantzaria ez izanik, gaurko dantza egitea. Jose Andres, hau ere gaurko egunari lotuta berezia izango da, hau, dantza hau. Bai, benetan, bai. Gainera hemen ikusten dugu gure tradizioa, gure kultura, gure musika, eta gero, agintaritza politikoa, eta zergaitik ez esan, agintaritza religiosoa ere. Claro, gotzaia dago hor alkatearen ondoan, eta hori oso ondo dago, jentea eskandalizatu egiten da, entzunez, agintaritza, Elisarena, eta, bueno, ez dakiz pentsatzen duen, baina Elisa erakunde bat da. Orotariko agintaritza, ikusten ari gara, Jose Andres, eta plazako giroa, hartu behar dugu, Gorka Granado, aurrera! Arratsaldeon, hori Eguerdion Patxi, Patxi Irigoienetik Iñaki Irigoienera. Arratsaldeon, Iñaki. Arratsaldeon, bai. Bueno, Iñaki Irigoien daukagu gaurko aurreskua bere garaian berreskuratu zunetako bat. Nolako izan zen berreskuratze lan hori? Lan hori izan zen hemen beti izin da aurrezko egiten. Askotan alkati bera bakarrik gineko, izate bateko izan zen ortondo izan dago, erabak egin duen aurrezko bakarrik ez dela aurrezko. Aurrezkoa soka dantza bat dela, eta soka osoa egin behar dela. Hori gaitik erabak egin duen, soka dantza bidar duen. Gainera, milek deuko dibujo bat, 19. menardialdean, edertu egin ja, hemen bertan zelan egin zen aurrezko bat. Eta guk erabak egin duen, erropak eta denpora hartakoak erabiltzea. Orduan egin zen, berriz egin milen itxurazko aurrezkoek. Da gaina pausuek eta musikak ondo zautzen dut zen. Da, ez zeban programarik egon. Baina aurrezko oso bat egitea. Oso ondo, mila esker, eta gozatu gaurko egunaz. Alkate entzungo dugu orain. Eskerrik asko, Iñaki. Eskerrik asko. Betetzeagatik. Baimena daukazue, nola ez. Jende asko daukazue itxo egiten. Baina beti egiten dudanez, aurten be, saiatuko naz, neu dantzatzen. Eta zer adierazi nahi dut horregaz? ¿Qué quiero expresar con intentar bailar el aurresku delante de vosotros y de vosotras? Han sido 12 años y es un momento para mí especial, es un momento relevante. Y lo que quiero es expresar el agradecimiento que siento hacia todos vosotros y plazara gerturatu diren herritar guztiei, eta laster iritsiko da, Ana, baimenaren une hori, eta dantzan hasiko zaigu. Laster batean dantzan hasiko zaigu. Iñaki Irigoien ikusi du iruditan, garrantzitsua baita ere gaurko dantza berreskurapen horretan, aipatu duen bezala. Begoñako amatxu mundu guztian barrena zabalduta dagoaren debozioa, eta konturatuko zineten ez, Irigoien darrak ere zabalduta daude, Zabalduta, bai. Zabalduta gaude. Zabalduta. Tira, badoa, Juan Maria Aburto alkatea. ¡Valiente!
Ba, hortxe, txalo zaparra da, eta arrasunkiturik Juan Maria Aburto Bilboko alkatea, esan dugu azkena, izango duela, ez baita hauteskundetara aurkeztuko eta 12 urteren ondotik. Azken aurreskua dantzatu du, horrein balorazio egingo du, Ana, zer iruditu zaitzu, alkatearen dantzatzen ikusi duzu? Amar bat, lehen esan dudan moduan, merito handia dauka, eta eskertzekoa da horra agertzea, eta Bilboko herriari berak alduena egitea eskaintzea. Eta hori eskertzekoa da, eta nik 10 bat ipintzen diot. Jose Andrés, gustatu altzaitzu, alkatearen dantza? Asko gainera, zentano dakigu, alkatearen osasuna ez dagoela bere unerik onenean, ez da asko gaitik ere, eta egin duen esfortzua, egin duen alegina, txalogarria da benetan. Txalogarria da benetan, ez dalako jatorriz dantzaria, eta, bere goera kontuan izanik eta egin duena primeran egin du. Eta amaitu du, izugarrizko begirunea adieraziz jenteari, eta, bero bere, ikusi dugunez, unkituta geratu da. Bezarkatu egin du bere laguna, baina betiko lagunak izango balira modura. Umetan jostailu berekin baliatu izango baziren modura, eta horrek adierazten du sentimentu handia, bera. Bai, Ramon, laguntzaia, taldekoa izan zen, beti jaiari taldean datzen zuen, eta aspalditik ezagutzen du, eta berak eskaini zio pasu batzuk irakasteko, eta lagunak dira, bai. Oso ondo, primeran. Dantza lagun edarra izan du beraz, Juan Mari Aburtok. Eta orain plazan, dantzariak, beti jaialai dantza taldeko kideak, Ana, zer da ikusiko duguna, ondoren? Orain desafioa ikusiko du, aurreskulari eta atzeskulariak dantzaren zati bat egin dute eta desafioa da. Entzun eta ikusi egingo dugu. Eta orain, Ana, urrena? Orain, aurreskulariak 8koa 2x4 egingo du. Eta hasiko da, buelta bat ematen plazai. Ikus dezagun.
Tira, hortxe, ari da dantza emanaldi aurrera, Ana, irribartxo bat ere ikusi dizugu, hemen, dantza ikusi bitartean. Ondo egiten nahi dira, eta pozik. Pozik. Unkituta. Bai, eta gainera bitxu hor dantzatzen duena da nire joba. Zure joba da? Bai, así que hemen nago ikusten. Ba, ikuste zagun, nola dantzatzen duen zure jobak, bikain, seguru. Hortxe, dantzari finak, beti jaialai dantzatadeko dantzari zaluak, arinak, bizkorrak. Eta, Ana, hau kale jira hau izango da, amaiera, suposatzen dugu. Ez, kale jira honekin, erromeria lehen jai guztietan egiten zen ezoka dantza, eta gero bukatzen zen erromeria batekin. Egiten da jota, tarinarin, eta guk egingo dugu bai polka bat. Polka hori, guk asmatutako polka bat, baina Bilboko soinu batekin eginda dago. Aurkitu genuen Bilboko polka aintzinekoa eta koreografia bat. Baina orain egingo dute jota harinarin eta gero bukatzeko polka. Gero beste biribilketa bat eta listo. Izan ere, arestian aipatu duzu, ezta? Bilbokoak diren berezko dantza horiek, dantza horiei eustea dela baita ere, zuen dantza taldearen intentzioetako bat, intentzio nagusietako bat. Hori da. Guk esan behar genuen Bilbon ere jatorrizko dantzak egoten dira. Leku guztietako dantza ziren, ez da ezer berezirik, baina bere era propioa eta beste leku guztietan egiten diren dantzak hemen egiten zirenak, eta hori da gure asmoa. Eta dokumento importanteak gurkitu ditugu, eta hori saiatzen gara gauzak mantentzen, errekuperatzen, eta aurrera jarraitzen. Eta urtero, Begoñako amaren egun honetan, edo ama Birjinaren jasokunde egun honetan, horrelako dantza ikuskizun bikainak eskaintzen hemen Begoñako basilika atzean dagoen plaza eder biribil horretan. Jose Andres, gozatzen ari altzera? Bai, oso polita. Gainera ikusten da jentea oso posi dagoala, denetariko jente, gazte, zarrume, famili, denok elkartuta, jai handi honegantik. Dantzariak bikaina dira, janskerak zer esanik ere, ikustekoa da azken detaileraino, txapelak, orrazkerak, gonak, txalek, ikusgarria benetan. Ikusten da, suposatzen dut nik, astero ensaioak engo dituztela, gure dantzari hauek, maila hau mantendu alizateko. Astero, igual ensaio bat, edo bi behar bada. Bi edo hiru. Orain, abuztuan, bi aste oporran egon gara, baina ja berriro. Berriro martxan. Ensaio astero horretarako behar da denbora eskaini, behar da esfortzu egin, behar da, maitatu, kulturaren arlo garrantzizkoa, dantzarena alegia. Ikusi besterik ez dago zelako postasuna arpeia dituzten dantzariek ere. Naiz eta neurre batean nekatuta egon, landa guztiz ere postasuna nagusi. Bai, bizkor daude, dantzako kideak. Hori da. Haiek ere esfortzu handia egiten dute. Esfortzu handia, egin, eta baina hala ere irriparra nagusi, horrek badago zerbait. Bai. Hainbeste jenderen aurrean ere itxura eman behar baita. Eta pozik
Claro. Postasun hori erakutsi behar da. Pozik daude, baina ez badaude zuzik esaten digu pozik egoteko. Dena den dantza maite dute eta hori Hori da, hori. Ez baduzu maite, ez astero bi edo irutan ez aiatzera, eta dantzantzea maite behar duzu, bestela ez zara joaten, eta ez duzu esfortzu hori egiten. Eta jente gaztea sartzen da berria. Bai, kostata, mutilekin kostatzen zaigu gehiago futbola, oso... Baina, bai, kasu honetan, igual mutil gehiago dago, neska baino, baina umeei kostatzen zaio. Futbola da futbola, eta sartzen dira, baina kostata. Gerora agian nagusiagoak direnean, mutilek gero berriz atzera buelta egite dute dantzara, edo? Aguantatzen dena jarraitzen du, eta hor dago, baina badago sasoi bat, eta sasoi horretan futbola aukeratzen dute. Claro. Nerabe sasoia. Bai, hori da. Nerabe sasoia esango da komplikatuena. Bai, baina batze hori pasata gero, jarraitzen dute, eta pozik gainera. Dantza jarraitzen dute, beti Jai Alai dantza taldeko kideek, Ana zure joara ikusi dugu tartean, maisu onak izango zituen, hark ere? Bai, hor daude mazo sartuta, maisuek ere dantzatzen dute. Maisuak ere dantzariak noski. Bai. Haben ez dago maisu dantzarik bakoitzak ikasten duena, irakasten du. Jakin gabe. Bai, hori da, eta horrela jarraitzen du. Dana voluntarioa da, eta hori. Saria da dantzatzea, besterik ez. Dantzekin aurrera jarraitzen dugu eta beste pixkat entzun behar dugu. Eta ikusi, noski. Ikuskizunak aurrera jarraitzen du eta beti Jai Alai dantza taldeko kideak ari dira. Esan dugu, Juan Mari Aburto Bilboko alkateak abiatu duela gaurko ikuskizuna eta ohorezko aurreskua eskaini duela Bilboko hiritarrei, bere azkena, 12 urteren ostean, ez baita hauteskundetara berriz ere aurkeztuko eta berezia eta hunkigarria izan da bere aurresku hori eta gerora hemen ari gara ikusten, gainontzeko dantza guztiak, Jose Andres Etxeberria, Begoñako Anaidiako kidearen konpainia dugu gaur emankizun honetan zehar, eta Ana Pertika, dantza taldeko kidearen laguntza. Benetan gozatzen ari gara gaurko ikuskizunaz, eta aipatu dugu, janzkera, janzkera ederra oso zaindua, eta benetan garai batera, garamatza, Jose Andres? Bai. Beste garai batean bagaude lez gaubintza, ezta? Ematen du denborak atzera egin duela eta janzkera bidez eta garamatza alako beste gizarte mota batera, ezta? Beste ditura batzuetara, beste denbora neurtzeko beste irizpideetara, beste bizitza lasaiago batera, beste bizitza, ezberdin batera.
Bai, internetik gabekoa, bueno, ezagut esan dugu, internetik gabeko bizitza, ez da? Bai. Orain ematen du mugikorrari gabe, bueno, esala da inor, ez da? Baina, bueno, bizi izan gara, beste era batean. Imaginatu, dantza, janskera hauek aramatzaten aldean, zer nolako bizitza izango zen, orain 100 bat urte, orain 200 bat urte, edo... Hori da, eta gainera hor argi ikusten da, bueno, goiko mailako klaseak, zapatak erabiltzen dituztena, gero besteak alpargatakin, oso kuriosoa da eta oso interesantea. Bai, gizataldeak beti behiz izan dira, orain ere behizten dira, ez da, kotxen bidez edo bigarren etxe bai, lehen ere, erromerietara mota guztitako jendea joaten zen, eta orain bezala lehen ere nabaritzen zen. Urteetan atzera egiteari buruz hitz egin dugu, Jose Andres, anaidiaren parte zarrenetik, ikusi duzu festa honek bilakaerarik izan duen edo antzeko mantentzen da? Nik uste dut antzeko mantentzen dela, umeen gandik hasita, familietatik pasatuz eta pertsona nagusien ganaino ailegatuz, nik hemen ikusi izan ditut 23 urtetan zehar, umeak zirenak, gizon emakume eginak, garai bateko mona itonak gure artean ez daudela, bilakaera natural bat, eta jende aldetik denetariko jendea datorrela, eta nolako alako leialtasun moduko badago, alaz Bilbon eta ez bakarrik Bilbon, Begoñak asko erakarpen handia du jentearen gara, edo nori galdetuz gero Gran Biatik edo Bilbotarra zara, Begoña, bintzat, ziur denek edo gehienek esango luketela, noizbenka joaten naiz, bintzat, inork ez dizu esango zerra hori, edo ez presente dago bizitzan, eta guretzat pozgarria da lagundu egitea apur bat debozio hau indartzeko, atzuko prozesioa, eta baterako, gero urriaren 11an ere egiten ditugun hemen ekintzak, umeekin, baita orduan ere egiten dira herrikirolak, eta egiten dira kulturaren beste adierazpen batzuk, mesen kopurua ere gehitu egin da, onditu egin da urriaren 11an, eta anaidia horretarako dago, hori debozio hori indartzeko, eta debozio hori aldenik eta gehien errotzeko, jentearen artean. Joandakoak gogoratzeko eguna ere izango da gaurkoa, berezia. Bai, baita ere. Guk anaidian badugu egun finko bat, zeinan otoitz egiten dugu, basilikan bertan, eskela ere jartzen dugu egunkarietan, urtean zehar diren anaikideen zerrenda egiten dugu, eta haien gati otoitz egiten diogu Ama Birjinari. Urtea dira, gure anaidia gainera historian zehar mendeetako historia du. Hor sartzen bagara historian, hemen, gurea da, 1957 urtean berreratu zena, gero aldatu din zituen bere estatutuak, baina gero atzerago joz gero, hemen izugarrizko lehiak egon ziren, baina leia biziak, Begoña eta Bilboko anaidien artean. Begoña eta Bilbo bi mundu ziren, ezberdinak arlo guztietan. Gauza bat egingo dugu, Jose Andres. Leia horretan hitz egingo dugu, baina ETV honen jarraituko dugu, izan ere ETV bateko emisioa hemen eten behar dugu. Eskerrik asko, Jose Andres, Etxeberria benizategatik, Ana Bertika ere bai, beti jaialai dantza taldekoa. Eskerrik asko plazer baduzue ETV honen, eta hurrengo batean ere elkartopatuko dugu. Eskerrik asko, agur! Bai. Sí, pero un minuto. ETV bateko
seinalea atzean utzita, ETV honen jarraitzen dugu hemen, ohorezko aurreskua eskintzen ari gara zuzenean, eta gaur protagonista berezia den Juan Mari Aburto Bilboko alkatearekin dugu, Gorka Granado gure lankidea, aurrera Gorka! Hala da, hemen txauko aukera Juan Mari Aburto Bilboko alkatearekin egoteko, zorionak gaurko aurreskoatik. Bueno, ni saiatu naz, zehoz ere itzen, eta errespetu osoz egin dut, izugarrizko aleginak egin ditut, ze, aldaka oraindik ez daukat ondo, baina uste nuen merezi zuela, pena merezi zuela, eta hemen txen hau. 12 urte eta gero imaginatzen dut gaurkoa azkena izan da, berezi izango zela, nola pasaitu zu azken egunak, eta nolako izan da gaurko dantzaldia ere? Ba oso berezia da, hori egia da, emozioz beteta, gaur altzatu nazenean, noetik altzatu nazenean, konturatu naz azken aurrezkoa, azken Ama Birjinaren eguna zela alkate moduan, eta emozio hori barrutik sentitu egin dut, eta, postasunez baita ere, esango nuke, egun berezia, baina oso polita. Eta bukatzeko, galdetu nahi nizun ere, etorkizunaren inguruan, urrengo alkatearentzako ze gomendio, gaurko egun berezionetan, Bizkaitarrontzat egun berezia gaurkoa, gaurko egunean aurrezkoa dantzatzeko ze gomendio, urrengo alkatearentzako? Lehen gomendioa izango zen, tradizioaz jarraitzea, dantzatu behar du. Nik esango nioke dantzatu behar duela. Eta dantzatzeko, neure kasue moduan izango balitz, nik ez nekien nola dantzatu, eta beti jai alairekin, Ramon, nire kasuan laguntzarekin, azkenean lortu nuen edo lortu dut zeozer egitea. Eta laguntza hori eskatzea, gomenduko nioke, eta tradizioaz jarraitzea. Osondo, mila esker eta zorion agorko batik. Eskerrik asko zuoi. Hemen jarraituko guguk ere, urrengo minutuetan, gaurko egun berezi honen kontakizuna baten zuei, zuzenean. Noski baietz eta Gorka Granado da gure ahotsa eta gure begiak izaten ari da gaur Basilikaren inguruan eta Basilika atzean dagoen plaza horretan. Juan Mari Aburto entzun dugu, 12 urte eta gero, 12 aldiz egin eta gero, zerbait badaki eta hortxe, bere aholkua, Ana? Bai. Aholkua zer iruditu zaitzu? Oso ona, urrengo alkatentzat ez dakigu nor izango den, baina tradizioari jarraitzea eta ez badaki, dantzatzen ikastea. Ikastea? A ber, igual tokatzen zaiona, igual dantzaria da urrengo alkatea. A ber, urrengo alkatea, agian, hendik ere dantzaria. Bai. Iñaki Irigoienekin batera ikusten dugu, dantza hor eskuratzeko, lan nekaezina egindako gizona, Juan Mari Aburto alkatearekin batera, eta beti jai alai dantza taldeko kideekin argazkia aterate gero. Plaza pixkat usten ari da, egia da, ehunka jende ibili dela eta gaur kopuruen arabera, aurre ikuspenen arabera, egunean zeharren 150.000 jende hemendik igarotzea espero da, jendetza da, eta esaten ari gara, goizetik jendetza biltzen duela, jai herrikoia da, baina baita ere kristautasunarekin lotutakoa eta tradizioarekin, eta hori guztia dena uztargarria da gaurko plaza honetan. Eta hortxe hau zer da, protokoloan... Protokoloak dakarren zerbait da, edo... Bai, urtero alkateak egiten du argazki bat, eta agintari guztiak agertzen dira argazkian, gero familia eta hori bebai, eta gero guk gu normalean egiten dugu tontakeri hori, eta simbolo bada eta argazkietan bete egiten du hori. Eta, azken aurrezkoa danez, igual alkateri eskaini diotik. Nola izaten da, eskuekin zer egiten duzu? Eskuekin beti jai, alai. Tira, polita da? Bai, polita guretzat, bai. Argazkia oso protokolarioa da, eta, herrituta. Bai, baina pixkat, momentu horri, ostasuna izan dezain, ostasun hori edo kentzeko. Bai, normalean ez dut egiten. Hemen, baina, gaur bai. Ez dakit hori okurritu zaio. Pozik egongo direlako. Bai, pozik. Eguraldiak ere lagundu du izan ere. Hori da. Ateri eutxi dio. Eta temperatura ere, tira, okerrezpanago, 25-26 gradu ditugu. Dena den, zerua lainotuta dago eta eguzkiaren, ez dakit,
gaur oso bero hori ez dute gaur sentitu. oso ondo egon da. Hobeto lako guraldia eguzkitzua edo sargorikoa baino, bai dantza egiteko. Bai, pasadan urtea 46 graduekin dantzatu genuen, laburtu behar genuen apur bat, sekulako beroa izan iaz, eta aurten askoz hobeto. Dantzarientzat askoz hobeto gaurko 25. Gorka Granadoren gana joan behar dugu, plazan arrimatu baitzaio, beste lagun bat. Hori da, plazan jarraitzen dugu, eta publikoaren bila joan gara, ea jendeak ere, zer ikusi duen, nola gozatu den gaurko dantzaldia, arratsaldeon, eguerdion. Arratsaldeon, bai. Ze iruditu, hemen ikusten ditut lehenengo fila honetan, uste dut, gauza erreza ez dela lehenengo filako toki bat topatzea. Zema denbora dara mazu hemen da denbora toki hartzeko zain? Bueno, hasi baino lehenago ordu bete bai egon gara, gutxi gora bera 12etan eseri gara, eta gero ordu bat eta arte, ordu bete egon gara. Baina nik lehenengo bider ikusten dutena, orduan esan dut, hemen egongo naiz, itxaroten. Lehenengo aldia beraz, aurreskua ikuste duzuna, ze iruditu? Alkatek ere dantzatu du, beraz, azken urtea izan da, ze iruditu gaurko ekitaldia? Bueno, oso politxo, no? Gero dantzariak eta euren dantzak eta ni ere dantzaria naiz, Osea, orduan ni posik, gustatzen da, badaki gutxi bera dantzak eta hori, eta alkatea, egin dau aldauena, normal, politxo gonda dana. Oso ondo, eta orain, ze plan gaurko egunean? Bueno, gaurea, zer hartxera joango gara, da gero Bilbora buelta bat emoten, eta listo, tranquil. Oso ondo, mila esker, eta ondo pasa gaurko eguna, ondo bukatu. Zueri. Oso ondo, guk hemen jarraituko dugu, azken kontuen berri emateko. Hortxe pixkanaka plaza usten ari da, baina hortxe aulkian lehen lerroan jarririk dauden bilbotarrak ere ikusi eta entzun ditugu, garaiz etorritakoak. Lehen lerroan egoteko zarazu, Jose Andres, edo nahiago duzu atzean egon? Ni atzera, lehen lerroan atzerago eta ondo ikusi, eta Franko altua zara, eta agian horrek ere, pista ez oztopatzeko. Laguntzen da, hobeto, laugarren edo bosgarren lerroan, baina nire ikuspegitik. Planen inguruan galdetu du Gorka Granadok, gure launari, zuek zer egin duzu, gaur zer egituko asmoa, Jose Andres? Ni hemen geratuko naiz, gabeko 10 edo 10:30 arte. Gu hemen gure kasetan gaude, loteria eta gainerakoa saltzen, jenteari, nideari buruzko informazioa ematen. Gero, orain tarte bat dago arratsaldeko 5 arte, arratsaldeko 5 lehenengo mesa arratsaldekoa izan arte, eta tarte horretan arduratuko gara baita ere basilika irekita mantentzeko, basilika irekita mantenduko da, ez da itxi egingo, eta gutariko batzuk egongo gara barruan, apur bat, jentea disilarazteko, zarataka edo eta beste, kandelak berriztatu, eta apur bat, mantenimendu edo zaintza zeregin horiek burutzen, eta gero gure kasetetan egongo gara, eta hor danetareko saltzen dugu, arrosarioak, Ama Virginiaren egutegiak, oroigarriak, eta denetarikoak. Gero talo edo bukataren bila behon beharko da, apur bat interrak berreskuratzeko. Elikatu egin behar da, ez da mantentzeko. Eta horrez gain, alderdiri politena, pilo bat jentearekin hitz egin, pilo bat jentearekin, partekatu esperientzia, aspaldiko ezagunak ikusi, nik hemen ikusi izan ditut, igual nire ume garaiko eskolan pupitre kidea izan dakoak, eta aspaldi ikusi gabeko lagunak, elkartopatzeko. Nera besasoiko orain bihurtu gizon, edo aiton amona, hileri gabeko, loditutako, eta zen modu hemen gabitza. Eguneraketa egiten. Eguneraketa egiten, berrogeta bat urte igual ikusi gabe. Ikusi gabekoak. Bai, horrela. Anari galdetuko diotere baita ere gero bere plana, baina lehenik Gorka Granadoren gana, jo behar dugu berriz ere plazara. Aurrera Gorka. Plaza usten hasia dagoeneko, eta zorionekoak gu, topo egin dugulako beti jaialai dantza taldeko 3 belaunaldirekin, eta haien artean ere, dantza taldearen sortzaileetako batekin, Jesus Mari Carmen eta Felipe. Eguerdion, zer iruditu zaizu gaurko dantzaldia? Politxa, ezta? Azkenien beste jende hemen ikustie, urtero, ezta?
bereien babesabe geuri emoteko eta sinisteko, jarretzeko, eta egindakoa jarretzeko egiten, azken finien. Jesus, gainera, esan diate, Beti Jai Alai dantza taldeko sortzaileetako bat zu izan zinela. Imaginatzen dut, egun berezi izango dela gaurkoa ere, sorrera puntu horretatik ona, ikustean, nola aldatu den dantza, nola zertara bilakatu den, eta gaur egun ere ze indartsu jarraitzen duen gaurko egunean soka dantza honek. Bai, oso ona izan da, eta bazait ere asko zera iruditu izan hemen Iñaki Irigoyen ikustea, hori izan da trebatu zuela bere dantza egiten, aurrezkoa egiten, eta oso ona izan da. Gaur, alkatea joango biaku, merezi izan ona etortea ikusteko. Hori galdetuko nizuen ere, aurtengo alkatearen azken urtea izan da. Mari Carmen, nola ikusi duzu alkatea? Beti lez, voluntade handikoa dantza egiteko bere dificultadearekin, baina ikusgarria izan da beti. Zuek ere dantza egin izan duzu gaurko egunean, egun honetan, aurrezko honetan edo? Ez. Ja, Jesus eta bio, gure urtea daukogu, 50 urterekin egon gara Beti Jai Alairekin, baina orain semeak eta ilobak. Oso ondo. Mila esker, familia, eta eskerrik asko, eta guz orionekoak ere, Beti Jai Alai dantza taldeko, 3 belaunaldirekin egoteagatik, mila esker. Eta hemen jarraituko dugu, pixka batean gehiago ere, zuei hemen gertatzen den guztiaren kontakizuna ematen. Ze ederra 3 belaunaldiko jendea ikustea, ezagunak izango zenituen, Ana? Feliperen alaba dantzatu du, bai. Lehenengo justu talde nagusira pasatu da, eta aurten lehenengo aldiz dantzatu du, bai. Jose Andresi galdetu digu gaurko plana, Ana, hemendik aurrera zer egingo duzu? Lehenengo jantzi guztia gorde, taldera eraman, txakoli bat ere edatea, hori merezitzen dugu, eta gero bazkaltzera, taldeko batzuk joango gara bazkaltzera, segurazki basurturako betazera, eta gero arratzaldean lasai niri bigarren herrira joango nahi, guzturira, eta hor lasai egoteko, eta listo, hori da nire gaurko plana. Izan ere, zure eginkizunak agian goizean kontzentratzen dira dantzaren inguruan eta bar, eta gero arratsaldean lasaiago egoteko beta izaten duzu. Jose Andresek aldiz, nahidiak zer egin asko izaten ditu eta hemen igarotzen duguna, baina gustu handiz gainera. Bai, oso gustora. Gainera, anaidien artean ere, anaitasuna landu behar dugu. Anaidea horti dator, elkarren artean laguntzeko joera, batzuetan, egoten dira dendarikoak, zekara harremana, gauzak batzuetan ez dira ondo ulertzen, edo gauzak argitu egin behar dira, baina oroar, azken baten, anaidiko kideok, bilkura modukoren bat edo dukagu gaurko jai handi honetan, eta posgarria da ikustea, jentea zenbaterainoko neurrian eta leialtasunez datorkigun gure txornetara, baina mesa bakoitza amaitu ala, etortzen dira, baina olatu modura, gauzak erosteko eta bar, azkenan ezagutu egiten dituzu, eta batzu gogoratzen zara, ez dakit nor, ez duzu izenik jakiten, baina irudi badokazu arpegi bat, eta alako batean agertzen da, eta etorri da hau ere. Ze polita, topaketa horiek egitea, Jose Andres, ze polita topaketa horiek egitea. Eta jende horien topaketak ikusi ditugu Gorka Granadoren begien bidez, eta Gorkarekin egin behar dugu bat, izan ere agurtzen hasi behar dugu gaurko emankizuna, eskerrik asko Gorka, giro ederra, ez da, oraindik ere. Giro ederra hemen Begoña ingurunetan, aurrezko egiten tokitik, azokara egin dugu salto, azokan oraindik jendea, ikuste duzuenez, jendea, plaza betetzen hasia da, betetzen jarraitzen du, eta guk ere, hemendik emango diogu amaiera gaurko saioari, plazerra izan da, gauza asko eta kontu asko ikusteko aukera izan dugu, bizitzeko ere, Begoñarik ez dugu topatu gaurkoan, baina tira, dantzaz gozatzeko, jaigiroaz gozatzeko aukera izan dugu, beraz, mila esker, eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko egindako lanagatik Gorka, marka da, Begoñarik ez du aurkitu gaur, baina ziurrenik hemen inguruan egongo dira. Jose Andres Etxeberria, Begoñako anaidiako kidea, eskerrik asko gurekin zategatik. Ez horregatik, eskerrak zu. Ana Pertika ere bai, Beti Jai Alai dantza taldeko kidea, eskerrik asko, goza ezazue gaurko egunaz.
eta zuei, ikusentzulei, eskerrik asko, hurrengo batean ere elkar topatuko dugulakoan, izan ongi, aio!